Batez be, abiapuntua izan zen 50. Urte hurrena. Eta orduan, egin genduna izan zen, galdetegi desberdinak eta pasau genitxun, kolektiboko eta komunidadeko eragile desberdinei, gurasoei ere, eta hausnarketa espazio desberdinak sortu genitxun. Bai gure ikurrak identifikatzeko eta baita ere etorkizuna eraikitzeko. Agertu zen, bazegoela beharra gure ikasleen irteera profila definitzeko, kompetentzien marko honetan landu beharreko espazioak edo hezkuntza bat sortu behar zala, kiba proiektu ere hor geneukan, jantokiari beste izaera bat eman nahi zitzaion, izaera ezitzaiagoa eta ikusi genuen hainbat eta hainbat gai eta eremu nolabait lotzen zirela ordutegiaren berrantolaketarekin. Eta hori izan zen abiapuntua edo gure hasierako edo kilometro zeroko urratsa. Pedagogika batzordetik hartu gendun erronka hau esku hartien eta ginen urtebete tardi paseu hau estertzen administrazioari begire, gure proiektu ekiba eta jantokiz ezelan ustartu. Zorionez agertu zen Talentiako proiektua, onartu eskuela eta Talentiako neskamutilek hartu dabe erronka hori eta beste baliorik batzukaz ganera, kanpotik ibili die, denbora asko gara dediketzie eta lortu dabe, lortu nahi gendune. Dana kontuten hartunde, 9 sartu eta 4 arte betiko moduen egon izango da ikastolan, baina 3 4 ordu hori malgua izango da ikasleen beharrezen arabera. Baita jarretarako, bai gure dabla inglesa jarraitu egiten, edo gure dabla etxera joan bokadeo jaten edo musika eskolan.